Urko zurututzak hitz egingo digu jarraian, bere etxanda da, ekoizpen ekipamendu konektatuen arduradunez e, zer jasotzen ari diren, zer dagoen, nola ustartzen diren harreman noiek, goi prestakuntza eta eguneroko zerreginak, eta ze egoeretan gauden, eta egon beharko genuken beraz, Urko, nahi duzunean. Eskarrik asko. Bueno, nenik eta bine eskertu nahiko nuke, e, bueno, emenegoteak, foruari eskertu e, gatik, eta, e baita ere, bai, eta baita ere... Bai. Eta baita ere, hemen egoteko, eta, eta bueno, ba, ziurren parte bezala sentitzeko ba, okera mateagatik, ezta? E, azken bi egun hauetan gertatu diren gauza batzuk, ba, niri atentzia ditu diate, ez? Eta gehien bat horretaz itzigingo dut ere, bai, transferentziari buruz, e, talentuaren transferentziari buruz, eta baita ere teknologiaren transferentziari buruz. Baita ere esan behar dut, e, gaur publikoa izan dela, ba, Euskadiko, Euskal Herriko Unibertsitateek e, zer zenolako postua dauzkate rankinetan, eta esan behar da, e, ja gehienok e, lehenengo postuetan gaudetela, batzuk e, ikerketa egitegatik, beste batzuk transferentzia izategatik, baina denetatik daukagu eta darak e, lehenengo amaboz e, puntutan gaude. Beraz, e, oso ondo unibertsitate guztientzako ere bai, ezta? Bueno, E, baita ere, gertatu zait, azkeneko bi egun hauetan, e, ba, igual, zigur etorri dalako, eta hemen txezeo eta gertu zegoelako, eta bazekitelako, igual, baku e, ba, gure masterraren, e, zibersegurtasun masterraren lehenengo edizioaren iaia bukaeran gabiltzalako, ba, enpresak hasi e, dira eskatzen. Ez be? pertsonak behar ditugu, ez? Eta, eta pertsona prestatuak behar ditugu. E, bait nire tesan, e, batzutan sentitzen edo sentiarazten nauela Elon mus bezala, ez? E, ja, kotxeak sartzen ditugu ekoiztu baino lehenago, e, eta beldurra ematen dit, beldurra ematen dit. Netzako ez da e, merkade hori, eta ez dindegu pertsonak direktamente enpresari e, transferitu edo pasabaiztik, eta transferentzia bat sakonagoa izan behar duela. Eta transferentzia hori e, talentuaren transferentzia izan behar du, baino teknologikoki oso prestaturiko transferentzia izan behar da, eta gehiago bat ere izan daiteke, transferentzia eta pertsona hori ikerketa eta, eta, eta bueno, ba, e, teknologia puntadunarekin batera, enpresa unibertsitatea eta herrian ikaslea egon da, askoz hobeagoa dela. Bueno, e, nik ere datu batzuk joko ditut, baina egia esan datu hauek e, zifra ez zait importa, ez? Gaur zifra ezberdinak erentzun ditugu. Baina esaten da, ez? Demendikan bi urtera, bai eia, bi milioi e, pertsona kualifikatu beharko direla, e, kualifikatu ingenier izan daitezke, bai? Eta bizkatare ontzogon kunde magea, zibersegurtasunari ikusita, e, bi mila eta hogeita birako, irurenda berrogeita mar mila estatu maian, eta, e, e, bueno, mundu maian, e, berdin zaitzetzen bakia da. Baina egila da, jendea behar degula. Eta behar degula ere esaten dut, e, lehenengo pertsonan, guk ere behar ditugu. E, guk ere ikerketa munduan gabiltzanok, e, taldea gaude, eta galen, gal, talde lanean gaude, ikerketa egiten, eta guk ere ditugu aurkitzen talentu pertsonak eta e, teknikoki prestatutako dagoen pertsona. Areta gutxiago ere, ba, e, dauden enpresa guztiak, ezta? Hau oso ondo ezagutzen dugu, baina datu batzuk emango ditut, e, zein dan beharra, zein dan, e, bueno, zergatik datorren guzti hau, eta nola saiatzen ari gean, ja, honi horre ematen, ezta? E, hau duela urte de da, baina mapa polita iruditzen zaite, ezta. E, al, elkartzen baditugu bai hiru bai herrialde historikoen e, zenbakiak, segura hasi gure borobia asko zaundeago izango da. Baina hemen badakigu industria potentea dagoela. hemen badakigu eh eh herramienta ta, eta makina herramientako industria oso oso potentea da hola, baina beste batzuk ere, ezta. Denak elkartzen baditugu topean gaude. Bai? Eh hori ikusita, ba bueno, oportunidada ba ezta? Eta oportunidada zein da? ba, bueno, ikerketari bultzak da bat eman ikerketak gero transferentzia egingo duelako, e, enpresai lagundu egin bat ere bai, beraien kompetitibidadea mantentzeko, enprendimendua nola ez, eta noski formakuntza. Bai? Hau ez den nik esan behar, zuek esan beharko ez eta esaten dezutena, dutena, e, eta berriz ere ez da, baino, baino egia da. Eta hori oportunidade ba, da, eta hor, e, ba, bueno, enpresa maian eta potentzi maian jarraitu behar degulako, eta potentiek izan behar degulako. Bueno, nola ikusten denik et, teknologia eta ezagutzaren e, transferentzia, ezta? Modu natural batetan eta zibersegurtasunean gelditzen bagea, segurazki unibertsitateak eta zentro teknologikoak enpresa edo zibersegurtasun enpresei transferentzia egin bardie. Eta zibersegurtasun enpresak beraien teknologia asko hobetu dezakete ikerketa punta honi esker, ezta? Gero, zibersegutasun enpresak, enpresa industria eta salduko dituzte bere zerbitzuak eta produktuak. Baitaren nola ez, nik uste hainbeste enpresa dauzkago eta hainbeste jende dago eta hainbeste merkatu horrein dikan badago e, noski zentru teknologikoak ere bai e, eta universidadek enpresa eta industrietan e, transferentzia egiten dugula. Baina ere gareta gehiago nina torren universitateetik ez da e, gure, gure zena zein beste, beste zenbaki bat ez, eta hau da, e, ezagutzaren transferentzia edo ezagutzaren generazio eta transferentzia. Eta atentzia egiten du eta da bakarrik zibersegurtasuna e, ikusten badugu, ez? Eta da katalogo bat, e, bueno, ba urte terri kana. Inzibek egin zuen e, katalogoa, ba, e, formulario batzun bidez eta bueno, ba, puntatu ginen. Ikusten baezue, ba ikusten da Madrilen oso argi, ba, talde da ikerketa talde asko daudela, Eta da, ere badaude, baina e, gipuzkoan bakarrik figatzen badaia, ba, ba, iaia, irugarren postuan gaude. Eta junintzan pixka detaiera eta batzuk falta dira. Bai, agertzen dira Mondragon Universitatea, agertzen dira Zeit, agertzen da Teknalea, agertzen dira EHUko e, talde pare bat, bai, baina iker lan, bikontek, teknu ez daude. Eta gaur egun, gaur egun mapan dauzkago. Beraz, hiru hoie gutxinez sartzen e, e, baditugu, ja bigarren postuan gaude. Bai? enpresa eta industria potentea, bai? zibersegurtasunean egindako e, talde oso potenteak, eta orain, ba, bueno, transferentzia, talentoaren transferentzia ere bai nola egiten den, ba ikusi bar dugu, ezta? Eta ba, akizue, unibertsidadek, bai, enpresei, baino baita eren oski enpresa industrialei e, transferentzia egingo diotela. Talentuaren transferentzia eta talentua teknologikoki oso aditua dana gainera, ezta? Bueno, e, askok, neri batzutan gostatu entzait ere bai, eh? Eskodak etortzen ganeak, eh, bueno, ba, EGB, BUP, eta, eta bueno, universitatean ingenieritza zarrak egin ditugunak, ezta, e, ez eh, dut zutek jakingo, baino, eh, gaur egun, bai, graduak nola, nola dauden, graduak eta masterrak nola dauden banatuta, eh, jakin dezazuten pixkat, eh, akademikoak asko dela, ziklo formatibotetik eh, universitatera sartziri badagoela, Unibertsitatean gradua egiten direla, Batzutan urtekoak beste batzutan la urtekoak, e, M1 lau urteko gradoa dauzkagu, baina azkenek urtea dana e, praktikak dira, dana enpresa lan egitea izaten da. Eta hor lan egiten dezakete. Bai? Gaur egun dual esaten dan e, gauza bada, da, ezta? Borenean, izango, egun, beste batzatxo bat. Eta, e, ben gradua bukatu gero, lan mundura sartzen dira. Bai? Errealidadea da dago, eta guk e, ikusten duguna M1, errealidadea da gure ikasleak, E, bigarren mailan lanean daudela. Hirugarren mailan nahi duen ikasle guztiak lanean daudela. Jornada erdian, enpresekin, gure laborategitan, danak lanean. Bukatu eta gero, e, lan mundura pasatzen dira. Eta ja, bilidade askorekin. Bai? Eta gero, masterra dago. Eta masterran batzuk urte bateko badia, beste batzuk bi urtetakoak izaten dira. Bai? Eta berdin ikartetzen da, e, masterran ere bai, ikasi eta, eta lan egiteko aukera egoten da. Eta behin hori eginda, berriz merkatura juteko okera, Eta gero doktora hau tzak dauzkagu, ez Ja, bueno, ba espezialia eta bar. Bueno, hau da, duala, ez? E, esan bar dut ere bai, e, estadistika oso simpleak, baina gaur egun ze gertatzen da, ikasle egienak lanean daude. Eta ikasle gehienak bukatu eta lanean daudela. Bai? Beraz, Arazo handi badakagu, ez dakit arazoa dan edo ez, baina jendea falta zaigu. Hori izlen esan dugu, ingenieritzan, gehien bat ingenieritza eta karrera teknikotan jende asko falta zaigu azpitik. Bai? Lan asko egin bardegu ikastola maietan. Eh? Beraz, B be maietan, pixkat sustatu. Eta ari da egiten, ari da egiten. Ados? Bai, em, eta doktora hautza, Doktora hautza ere bai, nire ustez oso oso importantea da. Eta teknologikoki oso kapaz izan egin badegu, eta innovazioa askoki behar badegu, oso importantea da, bai, pertsona oso espezializatuak izatea eta doktorotarekin, ez? Bueno, eta gero ez gertatzen da, beste datu bat, tra, bueno, ba, formakuntza eta talentuaren transformazioen zer daukagu. Eta badago katalogo bat, non e, zibersegurtasun masterrak e, nun dauden eta zintzuk implementatzen diren esaten du. Eta hortikan ikusi dezakegu, bai, Madrilek hogeita lau dituela, gogoratu Madrileka amasi bat tal ikerketa tal dezuzkan, hogeita lau master, enpresa pila, bai, zerbitzuak bat ditunak, bai, barteronan badaude, baino gipuzkoa eta Euskadi guzti ikusten badugu, bai, master bakarra dago momentu honetan. Eh? Eta eskaerak asko dauzkat. Lehen esan dizu, eta azkeneko biegun hauetan, gutxinez lau bat pertsona, bos bat pertsona eskatu dizkiate, ja lanean azteko, zibersegurtasun munduan. Eta baten batek esan dit, hemen dikan bi urtera, Bai, berrogeita mar pertsona beharko ditura nik hori zinezkoa da. hori zinezkoa da, momentu enten gauden bezala. Gero ere, ales bezala datu honak emango ditut. Bai. Bueno, ze nolako soluzio ematen dugun edo eman, eman nahi izan den, ez? E, dala urte eta piku, nik uste martxoan izan zala, ba, e, Gipuzkoako foru aldundiak barronka botazigun. Eh? Gai altzeate, hemen dikan, urrengo urtera, master bat sortzea. Bai? Eta bo, ba, bueno, gu gipuzko bezala, ez, ba, burua jetxi eta lanean hasi eta eta horretan horretan hasi ginen, ezta? Guzti hau martxan jartzeko, ba, guztia definitu behar da, ez, zein perfilak, zein kompetentzia behar ditugun, zein kontenido behar ditugun, e, kontraste bat egin beharra zegoela ba, genekien, e, zein modalitatean emango dan, nola inpartitu, duala dan, ez dan duala, transferentzia nola egin, eta, eta bueno, ba, nola, nola lortu guzti hau, ez. Esan, <coughs> esan beharra daukat, e, ez da suerte, baina guk gure master online bat genukan horretikan, e, beraz, e, hori aprobetsatuta sinergia guztiak bilatu genituen. Eta hasten ez pixkat perfilak eta kompetentziak gero berriz itzuliko nahi zonera. Azkenean, gure modelo edukatiboak, bai, teknologian eta ezagutzen badauka garrantzia, baina ez dain garrantzitsua. E, pentsatu behar dugu, e, technical skills jartzen duena hemen oso importantea da, baina gu saiatzen da, e, bueno, ba, ikaslea, gai izatea ikasteko. Beraz, ikasten erakutsi behar diogu. Bai? Eta, bueno, nola gauzak egiten erakutsi behar diogu. Eta hortxe daude gure gakoak, ez? Eta gero, dudari gabe, eta niretzako agen importanteago izaten dena askotan teknologia baino, e, beste e, izango dira, beste kompetentzioiek, ez Nola egin lana e, taldean, edo, bueno, nola e, pertsona bat hartu, motivatu eta, eta arazo bat konpontzeko engai izatea. Eta guzti horren baitan hori da behar ditugun pertsonak. Eta saiatzen gehanak gero e, lan ezta? tehatzen, ez Bueno, kontenido batzu bani ditun, e, urte baino gehiago generaman e, bueno, ba, formakuntza eginez, baino momentu oso aproposata eta oso nahi izan zen, berriz pixkat ikusi, e, zenunako gai landu behar ditugun ikusi, eta kontraste potente bat egitea. Eta kontraste horretarako enpresen gana junginen. Eta, bueno, bi hilabetez ja edo, enpresaz-empresa, zibersegurtasun enpresak gilen bat, eta gero baita ere, industria, enpresa industrial eta joan ginen, esaten, bueno, nun ikusten dezue importantzia gehiago, nun importantzia txikiagoa zermuzkoa da. Eta hori aurreko, gure aurreko masterrean ez genuen egin gauza bada. Eta nik uste, beste titulo geienak ere egiten dutela, baina ez e, kontenido eduki maiena, Netzako hori oso interesgarria izan zen. Bai, ez iztu esango horren txe, zein gauza diren, ez? Baina kriptografia pixka bat, kontramidaz defensa, auditoria pixka bat, jakina behar da, bai? Eta bar, bueno, kontraste horren baitan, bai? Eduki batzuk gutxitu, eta beste batzuk haunditu beharrean ikusi ginen, eta gutxi gora bera kontenidua ikusten, eta eduki hori, ba, markatzen ginen. Bueno, eta zer modalidade egingo dugu, ezta? E, pentsatuta. Lehen esan dizuet markoa zein den, ezta? e, ikasle gehienak lanean daude bigarren mailatik. Hirugarren mailan ere bai ikasle lanean daude jornada erdian. Gradua bukatzen dutenean lana aurkitu dezakete eta enpresek ikasle hauek behar dituzte. Badago datu bat eta esaten da gradua bukatzen den ehuneko hogeita hamar do, master bat egitera di joala. Besteak ikaslek ez dute beharrik ikusten, ez dute beharrik ikusten lana daukatelako. Eta hor ere, engantxo hortan lan egin beharra daukagu, espezializazioare ere behar dalako. Bueno, gure oferta nora izan zen. Hogei EZTS, hau da, bosteun bat ordu edukiekin, formazioa egiten, beste e, bosteun ordu e, praktikak egiten, beraz duala modu dual horretan, lan ikaste partekatzea ditzen dieguguk, e, 1 eta beste hogei e, master bukaerako lana lana egiten. Eta oraintxe ikasleak hemendikan pare bat ere badaude, bai? Horretan horretan dabiltza eta hortan ba bukatzen dabiltza. Bueno, eta nori zuzenduta, hori importantea da. E, master hau, e, master professional bezala e, dago, ezta? Da? Ez da posible gaina akademikoki inbeste inbeste in denbora gutxian ba master akademiko bat egitea. Baino, e, nenetzako hala ere ez da e, gauza txar bat, baizik eta ikasleek esperientzia bat behar dute, eta gazteek ere bai, eduki teknologikoa aurreratuak behar dituzte jakin. Gero, master profesional edo akademikoa den, importantea da, seguraski gero doktora hau zagin egin badetzu dut Eta zinentzako, hori ere importantea da, e, master honetan gradua bukatu duten ikastentzako da, master hau ere bai, e, zikloformatiboak eta iru urteko esperientzia daukaten entzako ere irikia da, Uste dugu gai dela horrelako perfil bat, horrelako master batetan eta eta zibersegurtasunean ba gai izateko, ezta? Eta e, bai jendearentzako, jende, jende honentzako eta baita ere e, momentuan lanean enpresa batetan e, dauden pertsonentzako egiten dugu. Horregatik semipresentziala, ostiraletan klasera etorri, ostiraletan eduki batzuk badaude, baina ostiraletan ere bai pertsona oso espezializatuak eta enpresako pertsonak etortzen dira beregin esperientzia eh, pasatzera. Ados. Eta bestea ba, online moduan dago. Hm? Bueno, eta modu hortan ba, landu egin dugu, landu egin dugu eta gozada bat da esatea, ba, dauden bloke gehienetan ba, hemen Euskal Herriko enpresa bat dagoela. Eta enpresa hoiei esker, ba bueno, e, esperientzia batzuk ere bai transmititzeko gai izan direla. Eta hori oso oso polita da. Bai? Ez da master akademiko bat non formulak dauzkagun, eta bai? ez, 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 hau da esperientziak transmititzeko, hau da basea lantzeko, eta hau da gauzak egiten ikasteko, ez da? Eta horretan ibiligea, ba urte oso antzear. Bueno, eta zein da taldea, ez? E, taldea badago, bai? hor e, goiko e, laurak doktoreak gea, tesia egindakoak, e, horietako bi tesia zibersegurtasun industrialean egindakoak dira, beste bat e, spam edo phishingean, ez da segurtasun industrialeko e, arazo bat, arazo global bat da, eta industriarako ere bai beharra denako. Eta, bueno, nik neko zarragoa naiz, eta, eta bueno, ba, eta gusanotari egin nire tesia, ezta. Eta nola ez, azkeneko kolumnan profesor asoziado jarri dut, eta hor lista izugarria daukagu. Beraz eh, lagundu diguten lista lista potente bat. Ados, praktikak nun, lehenengo urtean, ba olako enpresetan, zer ikusten dago? zibersegurtasun enpresak badaudela. Eta irekia zegoen bere momentuan, edornor nahi duena askatu dezan, bai, ba, urtea zan, demora gutxi genukan, eta, bueno, eskatu dezan, ba, oportunidadea, ezta. E, zentru teknologikoak ere badauzkago. eta zerbitzuak e, ematen dituen enpresak ere badauzkago. Eta nola ez, enpresa industrialak ere izan ditugu. Eta espero dugu, desde luego hurrengo urtera begira, hau ba, horrela jarraitzea eta incluso, bueno, ba, e, ez dakit nik uste dut, enpresa industrial gehiago falta izan direla, baino gehien bat ere, e, zibersegurtasun enpresakoak falta izan direla. Transferentzia ikusi ez duelen, nola esan dut, egin barko genukela, ezta. Eta, bueno, lehen analizek ere ez da ditu datu batzuk era. Ez da, ez da nahikoa, Egan ikasle gehiago behar dira, milioi eta piko ikasle behar dituzue zuen enpresetan. Bai? E, mugitzen, Unibertsitatea universitatea MU ikusten dezue eta gipuzkoa zehar e, banan baina egia da e, MU ba, beste bi fakultatea ditula, at Kolombian eta bestea Mexikon, bai? eta e, egiten ditugun gauzak, vale? e, seguru gaude, mendikan oso gutxira, jendea kanpotik ekarri beharko dugula. Bai? Transferentzia honekin jarraitu alizateko. Guztiz beharrezkoa. Eta berriz dator perfil honetara, ez? gure modelo edukatiboa oso importantea da, bai? Oso teknikoak ez diren gaiak ondo lantzea. E, eta berriz dator beraz daukagun e, edo nere charla honen titulura, ezta? Personas responsables de equipos productivos conectados. Eta nik koma batzu jarriko ditut. Eta lehenengo koma personas que son responsables de equipos productivos conectados, bai? Hoiek behar ditugu. Baino, koma pasatzen baitugu persona responsables, izan dut da, de equipos produktibos konektados. Bai? Hori areta gehiago eta importanteago izango da. Eta bukatzeko, berdeguna pertsona da. Eta azkeneko egun hauetan eskatu diatenak, pertsona normalak dira. Eh? Jakinduria bai, teknologia bai, baina pertsona normalak. Eta hori da behar duguna. Eskarrik asko. Eskarrik asko, Eskarrik asko.